Inoiz ez duzu bankuko sordunketa bat itzuli behar, aurretik erreklamazioa modu frogagarrian izapidetu ez badezu. Hau da, jasota egon behar du aurretik erreklamazio bat jarri dezula eta horri arreta egokirik ez diotela eman. Zein arrisku dago horrela egin ezean, enpresak berankorren fitxategi bati komunika diezaizkio zure datuak eta gainera justifikatua. Eta zergatik diot justifikatuta, ez badezu modu frogagarrian egindako erreklamazioa baten bidez aurretik adierazten ados ez zaudela, itzulketa horretatik ondoriozta daitekeen bakarra zerbait ordaindu ez dezula da. Azkenik lasaitu zaitezen gaineratu nahi dut 8 asteko legezko epea dezula bankuko sordunketa bat itzultzeko. Beraz, sordunketa itzultzea erabaki horretik, eman behar dezu urratsak emateko behar besteko denbora dezu.